etorri gure kabina Laiziar erratire batu zaitez gugaz batera Dano batera Iepa entzuliok, ongi etorri beste behin be, gure Laizia irrati honetara, gure Laizia hartzen magazinera. Gaurkuen ja 20. programi edeku, bagabiz beti izaten dugu moduen. Apurke aurrera, bagabiz handitzen, taldi handitzen, teknika barrizek eta sortzen. Adi, ze laster iguel barri interesante batzuk okinguz irrati honetan, zuek entzulio igual gusto dengo jatzuzinak. Eta bueno, bai ez da? Bai. Bueno, eta azteko maikuek aurkeztu diko zaituet. Haupa irati, Arratzaldeon. Hola, Arratzaldeon. Maitane. Hola, Arratzaldeon entzuliok. Asier. Arratzaldeon, hemen gauz, mikrofono bari, paia hemen gauz. Eta hemen ekarri gu, gaurko Laiziartze magazinetara, invitau sorpresa, ze moduz? Bai, entzuten da, dana ondo, tranquillo. Invitau X. Invitau sorpresa bat ekarri gu, gero aipatuko tzu hau zehen inguruen datorren berbaiten. Eta bueno, barri batzuk ekarri guz, sartu guz olako doinu eta olako efektu berezi batzuk. Eta hau dalako gure, itxaron, a ber, hemen jokutxo badeku. A ber, ondino berbaiteko esan dozku teknikuek. Ez da preste bile, ez da peine bile inguen, gure Asier. Bueno. Gaur sorpresa asko dekuz. Bai. Pilo bat. Bai. Eta tornaztien gehiago. Ba, bueno, ba ez dut opetan. Bueno, bitartien gure badozue aipatzeko deku, betiko moduen gure egunean behin. Epa, tekniko. Badeku ja? Badeku. Zegu, hau irrati hau, dala letxe. Galdunaz, segans. Ba, dekuz... Bai, gure efekto barrize beitane. Dekuz sorpresak, bai. sorpresa barrize dekuz. Ojo. Zegu gara honenak, eta hau da, Laiziar irrati... Haupa, tekniko. Efektu barrize dekuz irrati zen, teknologia barrizek. Eskerrik asko, Asier. Kostaiaku, baina sartu du hor, apur bat pintxagaz, baina bueno. Da bueno, aurrera jarraitzi harren, hori, esan dugu moduen, beti biten gara horrez, gure egunean behin taldien, Laizia erratiko egunean behin taldien begitzen, nortzuk bidizien hobetuen, txarren, eta ez dakit jordeko zuen eskure, baitane? Zer ingo gu astu honetan, hobetuen, txarren... Ba, top txarrenak eta honenak, txarrena be interesanti ziten da, ezta? Txarrenak, Ni uste dut eskaponez laiko, azken bost txarrenak eta lehenengo bost honenak. Bale? Hasiko gara? Bai. Zer da, hemen? Ia. Jo, ez dut topetan hemen, hainbeste efektu, hainbeste efektu eta... Komendo biogu pasan azteku, Hori da. Galduna, zi, Txarrenak, bai. Bale. Ui. Ai. Aimar. Ni ibili nasadi, ez da libroko naben edo, ez? Aimar, descenso. Bai. Baina ibili nasadi, jolastu naben egun baten esan naben, jo, ia Laizia erratizien agertuko nazen txarrena moduen, da jolastu ingo. Bueno, hasiko gara, pasan azteko, top es last 5 egaz. Bai? Last 5. Venga. Vale, 5. postuen. Oiane! Txarrena, Oiane. Mayúsculas da horregaita. Bale. Maitanen txako, ja, efektuak eta dekuzela. Oso, no. Maitane. Ondo irakurrik, Ondo baita. Vale. 5. postuen, atxegaz azten da. Jaimar. Ba, zelako saturazio ez da, zenbat efektu, nitaz barritxeko, Ez dut zube parkatuko, Laizia arkideok, Ibili nazorra apuretan, jodazten agertzeko topien, baina, zoritxarrez, atxegaz azten da, Vale, 3. Bueno, bai, urrego, bai. 3. postuen, 60. postuen. Dekogu? Oliver. Izan alda, ez da? Zorizionak, Oliver.
Vale, oin ja, bigarren postuen, atzetik hasite. Dekogu, 71. postuen. Jo, zenbat tambor, Jone? Jone? Jone. Zer, Jone izango da, ezta? Jone. Aldera ikurra deko. Maitane, gaur, Irakurten dozkuz literal, bai. idatzi. Bai, ya está. bai. Idatzik Gaur- jau zen. gaur Euskaltzaindia laizia erratizien Bai. zuten badau posik ongo da, Ondo irakurten gabi zen guztiak. Urrengo beona eta venga. Venga, A ver, irakurriko zuzuk. Vale, venga. Eta azkena, Osea, edo lehena, edo... txarretatik onena. Txarretatik. ez? Txarretatik Onena. onena. Txarrena. Dekogu. Bai. 72. postuen. Naroa, gaio. Zelan, Maitane? Txalo bat Maitanen txako baina, Naroa, gaio. Gaio. Jaio. Gaio. Jaio. Naroa, gaio. Naroa jaio. Naroa jaio. Claro. Vale. Bai. Bueno, ez dugu irakurri zigarren postuen dauela. Nor dauz egarren postuen. Zu. Maita Toto. Libraunas. Maita Toto. Ai, Ondo. Baina, Maitane. eskaz, Baina, eta aurreko asteko honenak ez, ala? Ah, bai, hori da. Venga, Top botako 5. zuzuk. Ia, nik uste dute... Ez tala ez una hotza ondo entzuten, Mikro ole... Hori, epa, gozi gaztorri jako azier. Mikroa konpartitzeko. Mikroa janda baiako, huiza. Eta, ba, igual ez da ondo entzuko, baina, hemen dator top host. Top Fost top. Gure teknikoen ostinak. Bizi bida, Sí, teknikoen. Kriston Fost top. ondo pasetan dabil. Gure Fost top Eta, venga, hasi gaitezen. onenetatik txarna. Venga. Aurreko asteko, 5. onenakin, mitiko bat, eta ber, redoble badekuen guen. 5. postuen, Ziortza. Ziortza, Ziortza. haupa ziortza, oso ondo. Beti askotan agertu ja. Bai? Bai. Oso top, oso Hemen jarri fop. Oso fop. oso fop, bai. Edarto, bueno, aurre dengogu, 4. postuen. Amaitzeko. Izaro! Izaro. Izaro. Zoritzen duen Izaro. badagule, gero efemerida beba datoz, baina oin aprobetxako Izaro zoriontzeko, bere urte guen izin zandata. Zorionak Izaro. Zorizionak. Zorizionak. Zenbat efektu baina gaurre, Salsa. Tekniku Bai. David, Topera, topera. 3. postuen. Etxeita, gertu jako. Gure aizpuru. Oh. Aizpuru de third. 3. Bueno, Podiumuen sartu da, Podiumin dau. Bai. Ondo. Bai. Bai. Eta gu gaitu. Eskerrik asko, ez? Gure laizia erratixe represente diarren Hori edo, da, ez? hori da, hori Gure da. egunean behin jokuen. Hori da. Azkeneko seietan bi eukin juz, da goizen, Bai. bueno. Beti gauzor, beti gauzor. Bai, hori da. Beti gauz eskin. 2. postuen. Olatz! Olatz. Bai. Olatz plaza. Plaza hola izango da. Bai, ezta? Bai. Zorizionak Bai. olatz. Besarkada bat. Ondolatz. Venga, ba. Da, onenetatik onena oin, ezta? Aurreko asteko honenetatik onena. Esteko nahi nungo zabiri, baina onena, zarazu. Mendue. Lier Ozeta. Jo, barriro. Venga. Me cabra. Barriro, beti, Zorizionak. Aipatuko dugu, lehenko moden 6. aipatu du, oingoen Lier deku, 6. postuen Lierra sekaz. Beti horre bizi, Beti beti. dauz hor. Beti dago Beti gutxi. dauz. Top Fosten, Bai. top Fosten ez da sartu. Top postia. Top Fosten ez da sartu, baina, bueno, top fei eta bor, da ondo. Top post, Oso ondo. Ba, Ondo. zorizionak darantzak. Zoizonak. Bai. Bueno, gure osoen goazteko... Ze aipatukuz, Onenak. azteko onenak, Eroselan doien... onenak aipatukuz. Aigazteko- Podiume. Podiume. Podium, venga, Venga, ba. ba. Venga. Bota. Maitane, bota izuzu. Barre. Vale. Vale. Vale, 3. postuen hasiko gara? Top Bai. fair. Bai. Vale. 3. postuen asti honetan izantu dugun Lier Ozeta. Lier Roseta. Barriro. A ver, Lier. Gero Beti gauza dau. esan biot. Bota. Ez da oine botateko? Bota. Bota. Ein podiume. Vale. Gero Ba, misterio bueno, geratu. Lier zorizona, baina beti... Beti dago, Izen beti bardinek izen. aipatzi, Jo, egunen baten... Eizu etxarto guretak, edo. Ja, ezin like bota. ezin da bota. Venga, 2. postuen
Gure entzule ezagun bat, ez da guretzat ja ezagun, Joritz. Bai. Joritz Laixiar, bai, abizena holandeko ja, ofizial. Bai. Gaur aldatu da. Eta lehenengoko postu, Onena, da. Onena. The best, the very The best. best in the world. Best. Esaten da. Berdin batzu. Bueno, lehenengoko postu dekogu gure Aizpuru jauna, gure Etxeita. Toma! The very best of the ones of a day. Yes. Yes, of course. Congratulations, Eta zein zan sekretitu, Radio. Ah, Kide. zeintza sekretue. A ver, A ver, hori. A ver. Eukinu hemen, gure invitao sorpresak, kontutxo badeko podiumegaz, lotute. Podiumien, bueno, Isa jauna, ez dakit aurrera. tongo da, baina, bueno, zuek esango zu, Podiumetik bi dauz Durangoko Ezin da. taldeko podiumien, bai. Ala. Bueno. Ez dakit, aro ezin zuen, baina, bueno, igual deskalifitako arrazoen nahiko izilek, ez? Bai, isilek Bai, irabaz ez. lehizileko guztietan. Ez. Da, bueno, Joe. badakigu Laixia erratiko taldiek prestigizio handixo dekola, kalidade eta gente jakitun Claro, gehiago dau. Así Baina que- bueno. Líder Roseta eta Etxeita, pues, elegidu. ¿Es? Etxeita Etxeita. Durangoko Bat o taldien. bestia? A ver, Bata, Ala. ero Publiko, bestie. publiko A ver. oin, notizia bat, hau da bombazo de última hora. Unai Etxeita, Aizpuru, Garaitxa Arrabera, Durango taldien dago. Unai, Bai, eta Laixia Rizorretako taldien be bai, da, bueno, eske Unai da, bera gure dauen leku. bai, egizi da hori, Bai. egizi da hori. Bai. Ciudadano en el mundo. Bera, hori. Nuen lugar Bera llamando aukeratu mundo. dizela, nunguedan, da... Ba, bueno, egunean behin llegase amaitzeko, igual txalo zaparrada bat tekniko, gure Unai Etxeita Aizpuruntzako, besarka da bero bat, Unai, Laixia erratitik. Da, bueno, txalo amaitzen dizinien. Ba, odiz. Bueno, Luziek, bai, oso luziek, dasko ganera. Da, bueno, hemen amaitu da, gure egunean behineko tartetxo hau, deiketan otzegune lehiaketa honeri. Da, hoi, apur bat serizio ipini bigara, gure egunerokotasunien bizi dugun gai bat, gure ekarri guregu maiganera. Bai. Palestinan pastan dabilen asunto hori, jakingo dozue askok, Israeleko estatu terrorista dabilela Palestinako herrixe sarraski bat egiten bertan. Bai. Bombardeaketak eta pilo bat, zibil pilo bat hiltzen, Bai, granada botaten edunun. bai. Dan gauzie oso txarto dau. Bai. Eta bueno, Laixia erratitik besarka da bero bat palestinar guztientzako. Eskauz Israeleko estatu terrorista egiten da bienagaz pesadoz, guztiz kontran. Hori da. Bizek. Eta, bueno, gai hau gure ginun plazadatzie, imaginetan dugu danok jakingo duzuela zer da bien pastan bertan, baina, bueno, batek espadaki, Laixia erratitik Bai. hori informau zeitxezie, da begitu zer pastan da bien, ze oso gogorra da. Eta beste barik, magazin honegaz aurrera juteko, entzungu txapelpunken Palestina bestizia. Palestina! Ostu dute, bertako lurra, deserto gura, erredute, kaleta etxe, polbora betez begi, bazira zabi. Batenare arri xatxo deo Israel al soldado are Palestina preso daude Israel eitzen dan espetxean Hildituzte berri deitzen da horren zarrean begi batzi daude zabi baten are arri xatxo deo Israel
esan dugu moduen, bezarkada bero bat, laixia irratitik, palestinar guztixeri, emetik salatzen dugu ze Israel estatu terrorista egiten dabien sarraski guztixe, eta, bueno, gure saioegaz be aurrera jonbiogunez, aipatzeko, bizi zaitez bizi tarte baten, aipatu ginulez, osasun eta polizia bortizkeriagaz loturiko gaizi eta, ez da bape osasuntzue. Eta, bueno, gai honegaz tireka, ekarri hemen inbitau berezize, señor Rekiz edo, hortik, aipatu da. Da, bueno, apur bat kontestu nipinteko, aurreko barikuen, Bilbon egon zan Ernai gazte antolakundiek edo prestauriko elkarretaratze bat, gazteok larrialdi egoeran gaude aldarrixe eukiela, ez, buru. Eta, bueno, bertan ez dakit informako zinen edo ikusiko zinuen zer pagauzan edo, baina, bueno, hainbat gazte juntzien salatzen, ez? Azkenien gaztiope mundu horretan, egoera prekarizuen eta bizi garela, eskaituela bape kontuen hartzen, eta oso zapaldute sentitzen garela, ezta? Eta, bueno, ara, juntzan Ernaiko gazte talde bat edo, aldarri hori erakusten edo, eta, bertan, tegit ikusi dozuen, ze pagauzan? Bai, ikusi dugu. Hostiak eta hostiak. Bai, ezta? Bai. Eta, bueno, gai horregaz lotute, ekarri hemen gure inbitau berezize, oin izango berezina. Opa, Martin, arratzaldeon. Arratzaldeon, Marrin. Arratzaldeon danoi. Ja, atara dugu ja publiko, zuri izena. Ino publik. Bateko, Martin, eskerrik asko gure laizia errati honetara Eskerrik asko. etorti harren. Apur bat, Martin bertan egon zan, ezta? Bertan pasu zan egoera honetan. Eta, bueno, ekarri gu apur bat aipatzeko, ezta, Martin? Apur bat bertan egon zinen, da zelan ikusi nuen asuntue, ze aldarri ikusi nuen, ze pasau zan, ze sentsazio edo, ze mozino sentidu zinu esan edo. Da, ez dakit, juele azteko, ez dakit, aipatzeko bertan, ze egoera edo hauen hasieran, batu zinuen hainbat gazteok larrialdi egoeran gaude aldardizigaz, eta, bueno, zelan juntzan egun edo. Bai, ondo esan dozu moduen, manifestazioe deitu gainun, Duran galdetik hainbat gazte bertaratu ginen, eta hori larrialdi egoeran gaude esan lemie, helburu esalako apurrat, errealidade hori erakustie, ez? Gaztion errealidade erakustie. Datu batzuk emotearren, ez? Esatie, Euskal Herri zen gazte langabezizi 130 dauela, hau da, hiru gaztetik bat langabezian gauzela. Bai. Holanda, bai. Gure inguruen bedanok ezagutzen dugu, ezta? Langabezien dagoen jentia. Bai, hori da. Gero etxie bizitzan prezizue gorantzue, ez? Imposible da, ez da? Ez tekela azkenik. Da, lanin egun eskero gazti izin dabe soldatak gero eta bajo hauek, ez da? Dana batera. Durengon zango neko ez 650 zazpiruntik ez dira jatzen. Nix horretan suposatzotan zera izango dela, ez? Da hori, modu independiente baten bizi gure badozu, Martin, zina irten bide, bapes, ez da? Ez dau, edo gatz ikusten da nintzen. Eta bueno, gero ikasleen egoeri bai, bastante eskasa da, eta hone danak, eragiten dau, eta pandemiak berez dakarrenakin behai, gaztion egoera psikologiko ebe, ez dala honena, ez? Azkenien COVID-an, bai, parkatu maitan egota. Ez dago askadasun punturik, ez? Dana da, oine rutina. Noie klasera eta klasetik etzera, eta ikesi, eta loein, eta horrengoko gunien klasera, lana be sozer aldozu nahiten dozu, ez da? Baina da ikasi, lanein eta etxera. Ikasi, lanein eta etxera. Nipe uste dut hori, gaztion behar izan ape estizla setuek izen, bueno, ez lehen eta oin gitxi hau, eta ganera be, hori, COVID-an asunto negaz be, gaztiok, guztu danon be izenien behar batzen dautela, sentiu gara bai, erruduntasun hori gugara botadana bai, ez da? Instituzioetatik eta hainbat mezu egon di hori, gaztio garela asunto honen errudune, eta ez da holan izen. Eta bat ematek esan lehik, ez? Eta, bueno, hau hemen pasan da, baina mundu zuen pasan dabil, ze pandemia tetorri da, eta, ez? Da buena gau, eta ez da gizerrez, eta, bueno, egize da pandemia bat elduakule, eta bueno, horrek bez, badekoz bere arrazoiek atzin eta asko inleike berra horretaz, baina, bueno, pandemia dagoela egize da, baina, bueno, hori, pandemia tegotiaz aparte, ez da onartzen ez, instituzioetatik, gaztion egoerie, inoz baino txarra dala ez, eta pandemia heldu aurretik bebai,
hori Bai. basan, ez da? Bai. Eta hori Bai, pandemia honekin da pizkat hori benetan larritu. ikustarazi, ez? Bai. Zelan dan. Da nik Bai. uste dut hori gazte asko be pandemian egoera gaitik, hainbat enpresa eta itxin jabiz, eta bueno, gazteo be lehen egoera prekarizuen egon ziren hainbat, zelan da, bier temporalagaz edo, eta bueno, honen ondorioz, gazte asko be bai hori kaleratu eta izen die, oza, lehen egoeri basan prekarizue, baina nik uste dut oinue COVID-an asuntu gaitik, askoz prekarizue da, ez da, Martin? Hori da, eta bueno, pues logiko nahi izango zen, pues onartze problema dauela, ez? Gazteekiko, eta bueno, alegintze soluzio bat emote, baina hori inbierrien, pues egiten dena kontrako, ez? Eta esan gaztiok transmititzen dugule viruse, eta esan Ja. ez gule inungo ardurarik, eta egun oso lagote joi egiten, eta hori, eta gero ganera, pues hau salatzea urtean gainien, pues Gerokuek, ez da? hostitzak, ez? Eta hori, bueno, hori salatze zen apur bat manifestazio horren asmue. Eta hori, zue jun zinen ara, hainbat, gazte, zein zar, edo, hori pentsetan zinuen hainbat persona, bertan batu zinuen, ez da? Manifestazioen, usteote Albiako lorategia, ez da? Jardines de Albia diturik duen, ez? Albiako plazan, han batu zinela, ez da? Bertan dau, bai, justizia jauregize, uste dut, bertan badaue bai PNV-en zentru edo, bueno, ez da, Sabinetxi da, baina, handekie. Ara, berturatu zinuen, ez? Apur bat zuen, konforme zauzila dirazteko, da, han egon zinen, da? Ze pasu zan gero, Martin? Bai, manifestazioa ziren Sagrado Corazonetik, Bai. eta, bueno, pues, albiatik paseterakoen, intentzio zen, albian alguen dau PNV-en goitzi dau, eta bar, Bai. eta, bueno, pues, asumo esan kartel batzuk, ez, erakustie, bertan, eta kartelak, pues, kartelak ziren, pues, errealidade hori apurat, erakustaienak, ez, datuekin, eta bar. Hori da, ez, azken finien, boterien dauena PNV da edo, orduen jun zinen bertara, instituzio hori izaten, behitu, arazo daudeku eta hau pasteñako, Bai, eta zu esaia apurat erantzuliek, ez, zauzilak gobernetan, eta, Hori da. pues, bueno, horra heldu zan momentu manifestazioe, ertzainek ipini ziren, pasetan itxi barik, pasu zarratzen, eta, bueno, han gaun dela, momentu baten, karga babien, eta, bueno, pues, hainbat gazte gurtu ari esan. Hori da, kargi eselakue izin zala esango zinuen, eneko gortxue edo, apur bat, apur bat zoro, ez da, edo? Bai, esaten da, ez, pues, irudi batek mila hitze baina beto Bai. esplena Eta ikusi dira, asko, ez da? eta hainbat bideo horrela dira, eta zor dauz, ez dakit, eta... Bai, esan bier, bueno, ez asko dakit esaten ikusi dabe. oso esan, nipe ikusi duaz, eta niko gogorra irudiat ez, Oso azkenien... Bai, argazesek bai bidizuek ikusi dira, ez Zu da? jodute zauz, hoi ez aldarrikatzen txarto zauzela, da hau pastan dala, eta... Bai. Ez da laguntzen, ez. Eta hori, eta bidizu berdauz, eta bueno, eta... Pues horren ostien, pues hainbat gazte gurtua izan, kontau di 75 gazte itxenez, pues auritu ebiesela, zazpi... Sortzi atxilotu hemen dekoaz datuek, guztire sortzi atxilotu eta 75 zauritu egon ziren, eta Durangaldekuek 3 atxilotu eta 13 zauritu. Baina, ojo, 75 zauritu ez da bromi, asko da, Ez da, eta, bueno, eta gainera pues, batzui eskue apurtu, beste batzui lepuen ostizak, eta bueno, eta holan amaitu zen manifestazioa, pues, holan gure Isabielako, bueno, ertzainak edo gure agindu dotzienak, eta aurrengo egunien, pues, ez, hori salatzeko, einzan beste manifestazio bat, eta lehen miesan, pues, gazteo larrialdi egoeran gaude, eta zipaioen violentziak, areagotzen du. Hori da. Guztiz, berez nik ikusioten agaitik, nintzen bertan egon, baina ikusioten agaitik esan inungo iztilurik egon, esan inungo, ez dakit, beti olako kexas da bilen die, baina, bueno, esan inungo iztilurik egon, izan manifestazio bat oso sanue, baldarriz eta botaten, baina, bueno, eta guztiz egurtu abizan, eta karo, zuin zu moduen hori, gaztiok larrialdi egoeran gauz, eta honako asuntu gaitik asko txarra, ez da? Bai, hori da. Eta hoize, eta, bueno, esati ez, pues, bueno, igual fokue ipini dala eta normala, ez? Karga horren ostien eta fokue ipini da igual, pues, polizian ertzainen aktuazioen eta bar. Baina, bueno, gu salatzera jungien azala, gaztiok bizi dugun egoerie, eta, bueno, ni ustez importante da hori remarketan segitze, ez? Eta da hori, pues, naiz eta
polizian karga batekin ez dala soluzionetan egoerie, eta pues, gaur segituko dela hiru gaztetik bate lan gabe egoten, eta etxebitzan prezizuek ez da bera berengo azkenien elkarretaratze honetan eskatzen zanabe, ez da itxelezko gauzi, eskatzen da, gaztiope, gure dugu leukinez, lan duin bat, independizietako gazte edo gure gune adinien independizietako aukeri aukitie, ez da? Lan duinek, ez temporalak, soldata honak, eta etxe bizitza batera sartu alizeti, ez da? Gizimat, beste problematika behor dauz, baina hori guzti zentzuzko esan, eskakizune. Bai, eta horre helburua proba zan behar, ez? Ikusi dugu, pandemia horretik eta pandemiakin eta bar, hainbat, guzti dugu, pandemia aurretik etorren krisisek eta gero pandemizeak erakutsi dauena ondino gordin hau, horre gaztio eragin dozkule, bereziki, ez? Eta kolektibo kolpatunetako bat izeten gabizela. Eta beste kolektibo batzuk, izenik esenak, ez? Mugimendu feministiek egin dauz behaldarrizek eta ipine dauz maiganien, ez? Dela urte batzutatik, pensionista urten die, eta ipine dauz behaldarrize maiganien, edo industriako langileek, eta bar. Eta, gu guzti dugunea gaztiope bai, gure problematika propizio bizi duguno, ipini behoguzla, gure aldarri komun batzuk, ez, maiganien, eta horretaz ez da gara, eta pentsa gela horre izan emon solzinuen. Eta hori izan apurat. Hori izan eta hori dabilizeten apurat helburu, ez? Gu bizi dugun problematika hori bai, maiganien ipinki, eta, emote importantzea dekona. Bai, ez, azkenien gaztiope kolektibo konkretu bat garen einien bai, gure behar izan konkretu edekuz, bai. Eta hori aldarrikatzi guzti zilegize da eta biherrezku bai. Biherrezku guztiz. Baite. Azkenien olako situazioak ez, danok bizi izen dugu, gaztia izen da, nos jungo etxetik, nos topakot biher bat desentie, nos zenaz biziko pobresian, ez? Nik ez dut ikusten momentu, ez dut ikusten. Ezin da. Bai. Etorkizune guzti zileun dute deku, eta horreri aurre ingurotzezu, eta gizartiebe konturatzie problematika hori ikozule, aldarrikatzen, eta jasotzen dozun erantzune violentzia eta bortizkerize da. Eta ni Martin galderatxo bat dekote honegaz lotute. Zuk personalki ze uste dozu bilatzen da biela, egize da, badauela horre problematika bat, gaztiok jasaten dugun problematika badeku, eta oin, beste problematika bat dau, hori, ertzaintzak eta oso jarrera violentu eta aukia biela. Zuk ze uste dozu bilatzen da biela violentzia horrekin, ez da ez, gaztiodeko gure narazue konpontzeko bide bat, eskara isilduko, daure badakizi eskara isilduko, orduen, ez dakit, kuriosidade sortzen dozte, haber, ze pentsan dozun, ze bilatzen da bien, ez, jarrera horrekin. Galdera, sakontzu, baina. Imagina honeik, ez dakit, gero, gatzea euren lekuen ipintxe gatzea. Bai. Empatizetik gazda, bai. Ez da gure ipinez, baina imagina honeik, olako karga baten eta olako etortzinaten ostien, egin da berra, hori golpietaz, eta ez da egin berra hainbeste, mobilizazio horrek aldarrikatu nahi zanataz, ez? Eta hainbe ikusten dugu erkorek eta parlamentuen foku ipintzen besteleko baten, eta hori zen leike helburu bat, ez? Aldarrikapen horrek bigarren plano baten izti eta beste usatea zorra eike, eta beste bat izen leike, oinarte egin ibilizen die moduen gazteri ziebera kriminalizetan jarraitze, ez? Eta esatie gaztiek violentu edie, eta manifestazioak eta datosona, eta montean da kristona, eta nik uste dut horrek izan leik ezela... Nibe gazte moduen guztiz adoz, Martin? Guztiz. Bai. Zu ez dakit, galderari diko zuen. Bako zuen? Ni badeko bestere bat prestatute, Bota. Ez dakit Martin entzun gaitu zu, baina gure laizia errati honetan badeku tarte bat, emoziometroa izinikue, maiten sorturikue, hori da. Eta emoziometruen balantzen di, apur bat sentimentuek eta emozioek, ezta? Emozio bakotza, egoeratan eta sentitzen dugun. Eta nik galdetu gurutzu, Martin, zu bertan egon zinen, oso aldarri zilegi bat botaten, zure eguneroko problematikak eta adirazten, eta batoz ertzainak eta karga huien nabie, eta hostizaka jasotzen zaitue, 75 zauritu egon diez. Ze sentidu zinen, ze emozio gehatu datzun gorputzien, gero etxera heldu, hogera sartu, eta zer sentidu zinen? Bueno, ez dakit, hola burru etorten atezenak igual, emozioak ez, emozioak. Bai. Pues izen leke ez, bilurra izen leke, ze ikusten dozu jentea deskontrolaute eta ez, inungo...
Inungo buru bari, bai. Eta, pues, ze pasau leke, eta zuri, eta zu albokuei, eta hori zen leke bat, eta beste zen leke, pues, gero azarri, ez. Organizatu zu mobilizazio bat, eta gure osuz gauza batzu salatu eta bar, eta erantzuten dotzue, pues, modu horretara, eta nik horre bizek ipiniko esango nahi. Orduen bilurre eta ernegue edo azarri, ez da? Hori da, ernegue. Baita nahi, irati, galderarik Martinentzako oso gai interesgarri da, igual oso galdera sakona bota duaz, baina... Bai, ez dakit. Da, bueno, bota, aurrera. Ez dakit, nik hor momentuen justo ginen grabetan, amen, eta ikusten aben Twitterren zer pasau zan, eta ostras. Bai, gogorra, nire bilur dute, ostras. Nahiz eta bertan ez egon, barrena mobideozkun gauza bat izin dela. Bai, eta ezagunek bertan dauzela jakinde, eta... Bai, eta argazkizetan ezagunek ikusten ziren. Orduen, azkenien 75 euritxoen inguruen beti ezagunen bat, ezta? Hori da. Eta kriston lotxagarri zinate zelan izendan dana. Bai. Eta... Esteko inungo zentzurik, eta ez dakit, nondik hartu. Zankarik ez bururik, baina. Ezin da hartu inundik. Da, bueno, gero be prozesu hau, ez? Oin lehen ibigara hemen, gure mikrofonetatik kanpo, berbaiten. Prozesu hau antza, judizializau edo ingure da, ez? Gazte honek zuk esplikau zu moduen, gazte honek kriminalizetako eta aldarri honek kriminalizetako, hainbat gazte atxilotu abi esan, eta bai identifikau usteot, Martin, oker banau zuzendu. Eta, bueno, oin dana, prozesu judizial batera bideratuko da bi, ezta? Santzinuek edo ondorizo larritxek zuek jasoteko. Eta honen aurrien, ze perspektiba deko zuen edo ze ikuspuntu edo? Bai, horre atxilotuei leporatzen dut zain bat delito, baina, bueno, lengu eskatzi ez, ezigitzi hori bertan bera iztie, ez tekolako nundik ebatu, asuntuek, ez? Pues, ikusi leik ez mila bideo, ez? Polizian violentzianak, baina nik uste dut, nik ez dut ikusi bat bez, eta bertan hobetzen eta esan pasau bez, al revés, ez? Eta orduen, esan leik ez tekola inungo zentzurik, ez? Leporatzen dien horrek. Eta gero, behin juizitzuk eta moten badi eta holan, zelan ikusten duzu zantzino gogorra jasoko dauela gentiek, edo oso, ez dakit? Bueno, larritxek edo. Esperantzi ez, etxiguel. Nik espero bertan bera geratzeanak, ez tekolako nik ebatu ez. Baina, igual, nik uste salaketin biko al revés, ez? Eta paso danan hostien, eta eskatu biko zala, ondorizu eukin deizezela, polizian ertzentzan barruen, ez? Azkenin jokaeri hauren abe oso profesionala ez da izen, ez da? Bai, eta ikusi die, eta gero bidizuen eta barri ikusi die, handi pastan zan gentiei, pasietan edo komprak egin pastan zan gentiei porra estensileaz joten irudizek, kasetari gazte bat arrazizek eta hori porrazo bat kameran eta lurrera bota. Bai, urratu da bez, hainbat lege bai, ez da, ez? Prentzaskatasun urratu da bie, ez? Porra estensible uste oso legalak ez dizela. Ez dakit zelan dauzen, baina ez hor dauz, ez? Zengo neuke ez. Eta gero, bueno, gazte izen eta ikusien irudizek, eta nik uste hor problema serio bat dauela, eta ertzaintzan barruen behai, dauzela, bueno, hainbat sindikatu ultra eskumien bueltan mobitzen dienak, eta ertzainak eure behai, aldarri fasistak edo naziaek esan simboluek erakusten da bizinak, eta barrera. Ikusi izen doguz ganera, ez? Bai, telebistan ez da, adibidez ikusi da, ertzain bazana bai Blue Lives Matter kamiseta bategaz, da hori estatu batuetako mugimendu polizial fascista batetik datorren gauza bada, así que bai, olakuek ikusi doguz, bai. Eta hor problema serioa dau, ez? Eta borrek erakusten dago problemi esteko bulez gaztiok, mobilizetan garen, hor problemi dauela, ertzainen barruen, eta bueno, eta emoten daugura dela hori paretik endu, edo hori ez ikusi, baina hori hor dago, eta gero eta gerisa da, eta horri baten batek soluzioe topo bikotze. Guztira, ez dakizuek. Oso ados. Beste konturik Martinentzako, neskak? Horan galdetute. Ja. Bueno, ni bilartien emon burueri bueltatxo bat, ni badakot beste, galdera edo olako hipotesi itxo bat, Martinentzako.
Martin, bueno, hau moten bertzuen gai jartzei izango nazela, baina, bueno, Ondo zaiz. demagun, Demagun kasu bat berriro. ba, bueno, gobernuko, Eusko Autonomi Erkidegoko gobernuko goikarguek eta aurrien deko zuzuela, zuri entzuten, zu bakarrik egin zein berba, ze berba botakotze zuzen. Horen inguruen, bueno, ez dakit, zer komentakotze zuen, baina... Aimar, eta zuk? Zuk, Aimar? Ba, bueno, ez dakit, ni, bueno, Martinek esan dauen, azkenien errepikatzi da, baina hori, ez? Azkenien bueltimon bilakola, bueno, nik esango, ja, ni galderetan irantzune, baina, bueno, bueltimon bilakola. Galdetik konotzien, bueno, lehenko, a ver, ze plan dekien, badakitela, ez tekila handiri, bestela gutziko abien, baina, pues, gazte bizien artien euneko eta marriko langabezi horri aurre jeko. Ze plan dekien, ez, a ber, bueno, etxe bizitzakin arazoa dau, hor plantamendu bat izen leke, alokairu erreguletiena, ez, pues, beste leku batzuan plantau dien moduen, eta ber. Ganera oin be, ez dakit, oker ban hau zuzendu, baina uste dote oin jala gitzi be, egin jala gobernuen, olako, bueno, lege proposamen bat edo, alkilerrak eta reguletako, ze, bueno, Europako beste hainbat estatutan be regulaute dauzela uste dut, eta, bueno, gaztien emantzipazio edadie oso baju edaguaz konparaute, eta atzera bota dela, uste dut, PNV, PP, PSOE da tarteko dizela, ezta? Bai, uste dut, bai, etzen nago seguro, baina, bai, baina hain bai bier planteau da, eta beste herri batzuan edo herrialde batzuan aurrera egun da solako asuntu ez, eta ez dakit, soldata minimo bat reguletan da moduen, pues logiko da, alkilerretan bai, alkiler maksimo bat, ez, reguletie. Eta, bueno, pues galtuko notzen hori, a ber, segaitik, ez, etxartu ikusten da bien... Bai, nipe, galdera bardine botako notzien, ez? Ez dakit segure da ben, Euskal Herriko, ez dakit segure da ben gaztientzako, gaztien bizientzako, ez dakit piperri bestotzin ardure edo zer, o empatia prueba badekien. Ze, bueno, nik personalki uste dut, haure PSM alabak eta aukingo da bez, gaztiek diesenak, baina igual hauren estatus ekonomiko ez da hauren klasie ez da igual bardina izango, ez? Hauren egoera sozioekonomiko ez da bardina izango, eta igual haurek problematika hau estekien ez da begure begitu, baina azkenien nik uste dut uneko gehizina garela egoera horretan aurkitzen garenak, eta kaso enbizkue eta kaso esposkuetien, ba aurrera. Eta aipatu esunagaz lotute bai, nik uste dut hori azkenien bilurren estrategiz irabiltzen da biela, ez, bilurre kabuz, gaztiok ez mobilizetako, ez gure erasuek ez plazaratzeko, ez kejetako, eta zuk esan duzu moduen Martin, nik uste doneri buelti emotie oso garrantzitsu dela, bilurrik ez aukitie, eta justu edana uste dugune, hori aldarrekatzie. Bai, guzti zaoz, eta ni ustez hor, bakotxak endizela, gure dauen momentuen, gure dauen forma, eta gure dauen lekuen, baina uste dut ez, aldan einien, izen, ernaik antolatzen duzen manifestazioetan, izen irrati libre baten bidez. Baite. Edo izen bakotxak bera usuen plantean duzen proiektuekin. Planteau bidala realidad hau maiganien ipintie, eta hori. Eta honei soluzioa topo biakola, ez? Bai, guztiz. Gure txien geratute isilik, ez dugu eso eskortera. Hori, gauza txarto badauz, aldatzi bierrezko da. Hori da. Oso ondo, ez dakit hemen itxiku iguele elkarrizketie. Eskerrik asko, Martin. Eskerrik asko, zuei. Oso interesgarri izin da, zuaz berbaitie. Ganera bertan intzitu egon zinenez, daeko bertako iritzi objektibo bat. Eta, bueno, oso gustora geratu gara, ni bintzet. Zugaz, elkarrizketa hau okitiegaz. Da, bueno, gure magazin honegaz aurrera juteko, txiko hemen elkarrizketie, da entzungu oin, egu gorriaken borreroak baditu 1000 aurpegi abestizia. Europak gerra dakar, badakar, gora Paris dakar, guillotina petitator, ekuaren iparraldetik, gainetik, gezurrezko hoitura, kultura, non dago tortura, existitzen estena, ez da existitzen takillo, txikito, borretuak, baditu milak aurpegi, borretuak, baditu milak aurpegi, borretuak, baditu milak aurpegi.
Bueno, esan moduen, elkarrizketa oso interesgarri zeukin dugu Martinegaz. Eskerrik asko barriro, Martin. Beste barik, Laixia irratitik besarkada bero bat, polizian bortizkeria beste egunien jasasinuen dan hori, eta beti jasotzen dozuen dan hori, besarkada bero bat Laixia irratitik. Eta bueno, gaiz aldatzen juteko eta magazinegaz aurrera juteko, bako betiko moduen, ez? Eguraldizien inguruko gure tartie, gure Unai Etxeita egunean behineko irabazlien eskutik, eta beste barik, gero arte, entzungo dugu oin, Izorta Tropikala. Aupa, arratsaldeon entzule maite, hau Laixia irratia da, eta beste aste betez, Izorta Tropikala atalegaz gatoz. Badakizu hemen, eguraldiaren iragarpena emotiaz gain, beste hainbat gai jorratzen duguzela. Gaur gure atala laburtxo izango da, denpora zaztion Unai Aizpuru be justu zen mardabileta, eta denporari galdu barik, komenta hoe, aztione, nik behintzet eskuzabalik hartu duela indauen euri apurre, asko besta hoein, gehizen bat pasadan gaban eta gargoizien bota dauz litro batzuk, gure landak eta basuek edertu hartuko adibezan litruek, baite baserri jarrepe bai, eta asteburu ere begire zer, bizer zapatu egoizien, ego mendebaldeko aizibiliko da, aterri egongo da, lainotute egongo da narren, eta temperatura epelak egin guz, Da gero, eberdi ostetik aurrera, temperaturiek pizkat berango dau, ze aizia mendebal ipar-mendebaldetik kokatuko da, eta horrek ekarriko dau eurikera barriro jueti edenpori, bizerra atzaldien, ganera frentetxu bat hor bizitari, eta horrek euri pizkat ekarriko dau. Ondo, etorriko gana eurize, ze ondinone ganora askorekin ez da baina eurize, hein jau, baina ganora askorekin ez. Eta igandie be, bastante euritzu bat hor. Ipar mendebaldeko aizi eukingu, temperatura fresko samarra, lainotute eta tarteka eurize, bale? Ez da litro askori besteuz botako, baina bueno, euri nahiko kontinuo izango da eta eskuzabalik hartuko eurize, bale? Putadie hoize, asteburuan datorrela, baina bueno, zerren gotzi hau ba. Eskuzabalik hartute, irripar bataz aurrein. Da datornaztera begire zer, astelen goizin ondinon kostauko izako pizkat altzetie, eberdi ingurur artero langar pizkat egon leike, lainu epe bai, eta gero hortik aurrera atertzeko joera, martitzen eta guazten nahiko aterri ikusten dugu momentuz, eta hortik aurrerakuek, bueno, egunez egun ikusten joamiko gara, bale? Venga, bentzule maite, beste harik, zoriontzuk izin eta ondo pasau asteburue. Iepa! Euskal izango da, libre eta tropikala, militarik gabe. Me llaman calle pisando baldosa, la revoltosa y tan perdida. Me llaman calle, calle de noche, calle de día. Me llaman calle, hoy tan cansada, hoy tan vacía, como maquinita por la gran ciudad. Me llaman calle, me subo a tu coche. Me llaman calle de mala alegría, calle dolida, calle cansada de tanto amar. Voy calle abajo, voy calle arriba, no me rebajo ni por la vida. Me llaman calle y ese es mi orgullo. Yo sé que un día llegará, yo sé que un día vendrá mi suerte, un día me vendrá a buscar a la salida un hombre bueno para toda la vida y sin pagar. Mi corazón no es de alquilar. Me llaman calle, me llaman calle, calle sufrida, calle tristeza de tanto amar. Me llaman calle, calle más calle. Me llaman calle la sin futuro. Me llaman calle la sin salida. Me llaman calle, calle más calle, la que mujeres de la vida suben pa' abajo, bajan pa' arriba, como maquinita por la gran ciudad. Me llaman calle,
Bueno, entzun du eguraldizien iragarpena, gure Unain eskutik, bezarkada bat barriro Unai. Da, bueno, ja eguraldizien inguruko barrizek eta badakiguz, baina, bueno, egutegire begitu eta maiatzin sartute gauzela konturatute, badakarguz beste behin efemerideak, maiatzeko efemerideak, Asierren eskutik, arratsaldeon Asier. Arratsaldeon, entzuliok, arratsaldeon Aimar, Irati, Martin, Maitane, Asier, handauela. Dan hori. Eta beste barik. Bueno, baiko guz hemen, maiatzeko efemeride garrantzitsu gehizinak, ezta? Bai, bueno, maiatzeko lehengo bi asti. Lehengo bi asti. Hori da. Pasotxoen gotxeau, eta, bueno, gure hori da. Hilo musikalari eman gotxeau. Hori da. Tekniko, sarrerie, tak. Gogoratu, entzuliok, Frank Sinatran gaurrea oskeria por bat traute diket. Efemeride soinue guztiz, Ni hau entzune efemerideak tortiat ez burutzen. Hola da, horregatik aukeratu genuen eta oso ondo. Alpelo dator. Gustora entzun biuz, efemerideak gustora entzuten duz, kanta hube gustora, da bizi batera, ezin gustora. Tope, laixar retian, betiko xarma edo betiko hori da. Hori da, bueno, beste barik, hasingo gara, ez da, repasotxoaz, eta apirila, bueno, ez du esan, baina horre airien geratu jako, ezin izan gendun efemerien tarte hau ekarri, baina bueno, hori arazo ez da, ze laixarretian, urren urtean egungo aukeria, ero 2 urte, 4 urte barro. Aurrera goizan egin efemeria gehieko aukeria. Egongo da, horren seguru gauz, así que, bueno, aukeria egingo gu. Eta maiatza aztertzeko, zelan ez, maiatza batetik hasiko gara, da maiatzen batien zer deku, urtero lez, langileen, nazioarteko egune, hori da. Eta, bueno, larrei hor zertu barik, egon zien egunin bertan borrokarako eta aldarrikapenerako egune da, egon zien manifestazioek eta dana dalakoek. Baina gaur gure itxen dugu esplikau, probaten, nundi datorren egun hori edo segaitik aukeratu zen. Interesante. Egun hori, segaitik da maiatza bat, langileen nazioarteko egun hori. Eta asunto, 1886, bueno, laroeta ziki dator, Chicagon, maiatzin batien, greba bat hasi bien, anarkista, bueno, sindikalista anarkista batzuk, antza, 8 orduko lanaldize eskatze uran, ero. Eta, bueno, greban hasi ziren, egune pasau, eta asuntue, berotzen hasi zan, eta handik 3 egunera, jai marketeko matxina da edo sarraskize ezaguntzen den, bueno, iztilo batzuk egon ziren, eta iztilo horretan, zeia bien, 8 anarkista atxilotu jabizan. Aurreko hastien Bilbon eta lehen komentau dugun antzera, 8 pertsona atxilotu jabizan, eta gerora legez kanpo konsiderau zan epaiketa baten, euretako 8etako 5 eriotza zigorra jasoa bien. Hasiera baten 7, baina indulta bero jabizan, eriotza zigorra kendu eta kadena perpetu ipinitzien. Segundo. Kartzelatzien. Ez da genik zer da nobeto. Aupa, Algo es algo, ez da genik zer da nobeto. Nik gure ukoneko igual eriotza emon da, fuera, toma por saco. Topera, betiko moduen, oso ondo. Baina, bueno, bai, hori da. Eta hori, bueno, tartetxo da sartzeko. Espainian uste, 8 orduko lan dizi daula bai, Kataluniako sindikalista batzuk eia bien greba baten ondorixoz, Hostia etorrela bai uste. Hori beste baterako aztertzeko, igual. Bai, ekarriku urrengo baten. Baina, bueno, egun hori eta 5 hileko, bueno, eriotza zigorra jasoa bien horreri Chicagoko martirek moduen ezagutzen die, eta euren omenez eta egun horrek gogoreratzeko, maiatza bat aukeratu zen, langileen nazioarteko egune ospatzeko. Eta bitxikeri moduen izango zuen, estatu batuetan, hau iztilunek pasau zin lekuen, ez da bela maiatza batien ospatzen nazioarteko egune. Eurek Labor Day deke iraien ospatzen dabe, beste... Bai. Barreguri sortzen duzte, Bai, eurek, eta bai kultura britaniko deken beste herrialde batzuk, Inglaterra edo Australiak, beste egun batzuten deke euren Labor Day. Labor Day. Bai, langile honaren eguna. Kuriosia moduen, aipatzeko. Aurra egingo dugu, eta, bueno, aipatzeko ekarri dut, ez dakit, kurioso da, jente askontzako kurioso itxengo zen, ero ez dakit zelan esan, maiatza bizen, 5 urte bete die, Leicester City taldeak, futbol talde ingelesak, liga irabazia bela. 5 urte, ja.
Bai, 5 urte pasau die. Nahiko sonau Martin, bota? Makinas. Makinas, aupa. Bai, bueno. Aupa, Liechtenstein. Maitanek aurreko maitanek komenta honetzen da, zaten, jode, hori importantie da, ero. Adibide epirinotzen, alabesek ligi irabazti moduen izango zala, ero. Orduan, bueno. Bez. Ja, ez. Bai, baina, ojo, aurten be, usteot, 3. amaitu gaela lige. Osa, Orduan ligi irabazil, gora jaben, da orgoizen gehatu di orduan. Fuola jarretzi Bai, irati. ganera pentsetan dut, Martin igual zuga ingo zu, baina lehenengo mailara igon, da urrengo urtien, orduen irabazia biela, ero... Olako... bai, ez dakit asko, baina olako... Bai, bastante epikue. Bai, nahiko epikue izan zan da, bueno. Aupa. Aipatzi gure izan Aupa, dugu. Leicester. Aupa, Leicester, eta... Hori. Aurre egingo dago. Bai. Eta... Esan da, maiatzean 3, lehen aipatu dugu, Aimarzuk aipatu duzu. Bai. Prentsa askatasune, aiketu duzu lehen. Bueno, sakorde. Eta maiatzean 3, ospatu zan, ospatzen da, urtero, nazioarteko prentsa askatasuna aldeko egune. Maiatzan 3, Gure egune. Gure egune, bai, gure kasetari... Ez du gustatu, askatasun Eta osoz. urterako apuntaute. Bai. Urren urteako egun gorrize, guretzako. 1983tik ospatzen da. Bueno, 1983 erabakin zan, ingo zela, eta 84tik ospatzen egun da ofiziala. egun hori, aurtengo 27. izen da. Eta gustau jate, eta hemen agertu jate, ideia hau jarraitza bela, esaldi bat. Munduan prentsa askatasuna sustatzea, prentsa aske bat bilatzea, pluralista eta independentea dena, gizarte demokratiko ororen funtsezko osagaia dala, eta hori jarraitza bat. Lako esaldi izak hori 1983 urteko da be, gaur egun esaldi hori, da topau egun ondino eskara heldu horretara, Eskara heldu horretara. Ez gizarte demokratiko, ez prentsa askatasun, ez ez dut esan, baina antzan egun hau fetxa hau data hau UNESCO ero epinia ben, nazio batuen erakundiek, lakon batek, eta nik uste dut eurek diela lehelenak, hau esan duten ideia honek praktikan ez da bezenak binen. Idea, pues. Baina, bueno. Esaldi hori pini hemen laixi erratiko horma baten, serigrafia haute edo, Gupe ez da egun astu, sekulen. Eta, bueno, Gixo dekuz? hori gogatuz, bai. Ondino, maiatza giruen reatu gara, beste egun batzu begadakuz. Egon zarien onoz Eiffel dorrean, Parisen, eta Eiffel dorrea egon zare eta... Zema, eskailera? Ni ez. Eskilatan egon zinen, eskilatatik? Korrikan, gure... Guazten zorien igo. Ni baten egon danak, bai, baten egon ginen, da... Ni gure ator kantari oierreko protagonistiaz, korrikan, egon nintzen. Jos, ikusteko itxemo zan hori. Ba, jakin, 152 urte bete diela Eiffel dorrea eraiki izanetik, eta maiatzan 6 lehenengo aldi zabaldu zen, bisitarientzako, Hori espo baterako izen zen uste, hori da, hori izaten buenaz. Parkatu gazien. Ondo dago Aimar, pasu emoztezu. Ze, bai, Pariseko 1889ko nazioarteko erakusketarako eraiki izan. Eta, bueno, datu moduen, esatie, urte hori Frantziako iraultzaren hasieran mendeurrena dalako aukeratu zala. Dana ondo lotute. Bastida, la toma de Bastida, Bastilla. La toma de Bastida beste da, klan. Ona, hasi errona, Hemen ez dugu lako egiten, baina toma. Es que la pelikuste, el de La toma de la Bastida. La toma de la Bastida. Bueno, hori izan da, eta horregatik aukeretoen egun hori, eta hor duztik, Torre Eiffel handau, gure da benetzako, ara joen, da ikusi, igon, da danetako. Aurrera ingo dugu, eta, bueno, urrengo barrizero, albiztiero, bueno, data ez da oso alegria, baina esan bida, 12 urte bete diela Patxi López, lehendakari kargue zin einebela. Ze ona, gogoratzen Patxi, dano gogoratzen dugu. Ez da egun astu. Ze momentu onak eskenio eskuzen, zelan gogoratzen dugun bere gestinu, Haupa, Patxi, Haupa. Bueno, ez da egun astu sozialistak, sozialista izetie txartu ez dau, baina... Baina sozialista benetako, Bai. Pegatini, sozialistak horre gotxila, lehendakaritzan, ganea Pepen eskutik, eta ez da jala barrio gertatu, mesedez. Bueno. 2009ko maiatzan 7 izen zan, eta, bueno, egun gogorra da. Kalendari zuena, baltzez ipiritxe, Hori gorri ez da, hori baltzez. Bueno, aurrean da egun, eta
Asko goingo zaino emaitan ez guadeko zu, nik behibiliotazko Seat bat. Kotxe español, como Dios manda. Maitaren Japonés, bai, Seat 600 gure guraso eta txitxa mama asko geukingo, gure aititxe geukia ben, bai, aititxan zan. 127 pentsan dozala. 127 nahiko famoso izan zan. Ba, bina oso oiku edie. Gaur hander faltaiako gure kotxien aditu, baina, bueno, esatie Seat markak, automarkak, 71 urte bete dauzela. Utxo? Bai, kurizten moduen, 1950 sortu zen, maiatzen bederatzi zen, eta, bueno. Hau paseat, bai. Nik uste gero eta kotxe gitxia dauzela, ez? Lehen oiko hau zan, ez? Seat... Bai, lehen igual... Produkto español, produkto bertoko esan dugu, nero? Gehiago egongo zan, hainbesteko... Tu boskapetik botaren dauz bandera garra nuela, eta... Lehen esan egongo hainbesteko komertzitzu ez da gitzen esan. Kanpoko kotxe gitxe egongo zan, aukera gitxe egongo zan, merkiena, bertoko bertoko. Kilometro zero, de nuizimo. Eta, bueno, hortxe. Oso ondo. Seat. Bai, Seat. Urte hurrena. Aurrean daigun. Eta, bueno, esatide 1980ko apirilan 27 zen, Ego Afrikan lehenengo hauteskunde ez arrazistako ospatu ziela. Baldintza demokratikoek betea, bueno, hobeto betea bezan, lehenengo aparteidego erie hauteskundiek, bai, desde luego, eta horren ondorioz, maiatzan 10 oindala 27 urte, Nelson Mandela Ego Afrikako lehendakari bihurtu zen. Jo? Osea, abesti politia egun, aurreko baten efemeridetan pentsando, ez teket akordo, baina Nelson Mandela aipatu gendule bai, kartzeletik urten zanien da, bete zan bere urte... Bai, azkenien be urte pilo bat, ema besan kartzela dut ezta. Eta noin zen bat, eta ez dut esango porno etxarra. Hori be Leicester moduen epiku, Kartzelan urte pilo bat egon da... Etxo, oina etorri jate, 1980 urten zan, eta 4 urtera, Ego Afrikako lehendakari bihurtu zen. Lehenengo lehendakari apaltza, Ego Afrika. Bueno, besarkada bat, Nelson. Bai, Claro, konfiantzak, familizan dako. Eta Ego Afrikar danantzako. Hori da. Bueno, danantzako, ero behintzet apartheid hori bizi ebienentzako. Bestiek que les den por el culo. Hori da. Dicho, vieni rápido, vieni pronto. Aurrean daigun, eta, hau maitanek ekarri zen, hau efemeride hau, eta niretzako gizakizek sortu dauen asmakizun onenetariko batek 73 urte bete dauz. Komuneko papela? Hau da, komuneko papelan alturan igual ez da jauko, baina hor dau belkroa. Belkro! Gora belkroa. Ala! Belkroa niri gustan jatela, txikiten krikri. Krikra. Paradinen beltzean egin arden. Txikiten superronda pasatzen. Belkro dun zapatilla bat zuzien. Zema atordu, Bai. Zema atordu hor zapatilla, ze aurretatzen. Krikri. Kaka, dando la kaka. La kaka, bai. Eta kurioso iruditxo bate, izena, hizkuntza honetan V eta C gaz idazten da, nik beti etziot Vegas eta K, C, como me sale, baina V eta C gaz da, marka registrau bat da, eta patentaute da, eta izen hori frantxeseko bi hitzen loturiero elkarketa da. Ganera, lotura, esan egun, belkroe osatzen da bien material bizen izenan arteko loturia. Alde batetik, belur, nire hauskeri frantzeseko hauskeri. Belur, zeidatzea. Gogorra ala lixua? Ala suabi? Da, belusa, euskeraz, erderaz igual hobeto esetuko izena, terciopelo. Terciopelo. Eta beste alde batetik, crochet. Kakoa ero gantxoa dana. Crochet da jina una krak. Da bestide da, terciopelo suabi, ez da? Hori da. Alde batetik, belusa, terciopelo, belur, eta beste aldetik, crochet. Gantxuek. Velcro. Ya está. El belur y el crochet se juntan, da velcro. Hori da, y se juntan bien juntado. Se juntan, bai. Da ondo. Yo curioso, osasuntzu hau eta jakintxua urtengo gara. Eskapa bainate, parkatu. Osasunerako zena deko zute. Bai, hori, jakintxu hau urtengo gara. Efemeride honek entzun hostien, Hori da. 1998ko maiatzaren 13 izen zan hau. Eta
amaitzeko, datakin amaitzeko, esan daigun, gogoratzia edo ospatzie, gure dozu moduen, 2008-tik aurrera, Legution ez dagoela Guardia Zibilen kuartelik. Ene bada, han ikusten da ondino, Txalo beroa, Tekniko? Oso, haupa, Legutio. Haupa, Legutio. Ez da, bueno, ez da, Legutio entzako. Gure gaurko efektu estrella. Utxalori Legutio, Legutio kontxulik esarratu miako, Kabuna, ez da utxalori gaurintzak. Ez da utxalori. Joder. Bueno, baina, eukin dugu. Venga, bai. Pasan ordu, Suposatzen dut, hango bizimaia eta hori, onera egingo bela. Da Legutioko eredue aplikatu da izela Euskal Herrizora. Oso ondo doi holan. Ondo funtzionan dagoena, hola mantendu bida, así que, bueno, bakizu eserrein. Hori da. Oso ondo. Hori da. Eta zelan ez, amaitu ez du honegaz amaitu, betiko moduen efemereitan dekuz, gure sorion agurrak. Sorion agurrak, hori da. Importante. Sorion agurrak. Orduen, hemen apur baten desfasan gara. A ber. Oso ondo. Hortxe. Bai, ez dut ondo emon sarreria zer, baina gure direktuen eskaut. Bai, hor txiko, asuntu ez, da? Bai. Adigon. Gure gauzak. Gauzatxak datu. Eta, sorion agurrekin hasiko gara, maiatza batien, urte bete esan, 57 urte bete esan, Jose Mari Agirretxek, guk gehitza bezitzen dugu, porrotxen papelien. Porrot. Sarte arrabera, 57, zorizonak. Langile egunien, bera oso langile, beti hor antil kañon, zorizonak, porrotx. Abadetxe babestu indau berak. Bai, hemen egon zan. Bai. Herriaren lagun, Jose Mari. Beti, bai, zorizonak zuretzako. Urrengo eri ezingo txegur zorizonak emon, baina, gogoratzi gure itxen dut, esan dugun, gaur ez, barkatu maiatza bizen, 38 urte beteko bezala Inigo Kabakasek. Ertzainak itxiko batzien. Ere itxeko, 38 urte beteko bezan, 2017 ertzainak eraile izin zan, eta atletiken aficionau ebera, ojarratzaile. Emongo txegu, besarkada bero bat, Fina eta Manuri, ez da? Horatik izena, besarkada bero bat, eta bere familia bere sendi guztizeri. Hori da. Aurrera indagun, eta maiatzak lauen, Asier Altuna Aizak, zinema zuzendari eta gidoigileak, 52 urte bete bezan. Aupa, Asier! Asier, hau tipu hau, Asier egunera aldozu invita. Invita. Hemendik Asier entzuten basaur seguro, gure gonbidapena, Asier egunera aurten espero du egotia. Oinun 2 urte egon zan, da bi anual eroengu, eta ia urten beda iken badut. Aupa etxe beste pelikulan zuzendaritze da bera, telmoen malegan batera, igual espauzu egogoratu ero, betu gorduzu bere lanik ez da fama buena izango da, baina ezagunena gure arte mintzen bai. Maiatza bostien, beste Asier batek betea esan urtiek, Asierrok donun gauz, eta Olaizola lehelena da bera, Asier Olaizola. Olaizola ona. El bueno. Niretzako el más guapo. Olako hor hilek izkurrekin eta eukiena. Olaizola. Abile, pronto inez baina kanpoen, da, 10.000 buelta, emotitxez, Artista. Bai. 46 urte bete dauz. Besti arroputza da, ez da, kizkurre majua da. Asier natural hau esan. Bai. Gane Asier ditzen da, bueno, basorizinak Asier. Hori da. Eta, oize, haupa, Asier, sube imitxetu zauz, Asier egune. Abitxau gotzok, notan. Beste pelotari bat badeku, maiatzak 6-en, 31 bete bezan, Jon Ander Albizuk. Binakako txapelketan finalista izendan, aurreko domekan, galdu eaben, penien iretzako. Merezi ban, olako txapel bat, 31 urtegaz merezi dau. Baina, taundarra bera eta zorizonak emendik, beretzako. Eta egun bardinien, hau bezetuko zue, Urko Aristi, kasetari eta aurkezli, Urko Aristi, haupa Urko. Gure Unai Etxeitaren kompetentzize. Kompetentzia eskasa, Unai leko nivela zinea barra pau, Urkok, baina, besarka bero bat. Ondo itzen dago, baina, zer esango. 46 urte bete dauz, unepe bai, Asier Olaizola moduen, Ibarrako ebera, eta Zoizonak. Zoizonako beste telebistako personaje, aurkezli ebera be, Iban Garate, Azkoitiarra, 39 urte bete dauz. 39 ja, Bai, etxako egerten arpizen. Badoi aurrera apurka, hau bai. Bai. Eta aurrera ingo gupe, bai.
maiatza beratzean, 68 urte bete bezan, Niko Etxartek, altzirikuko rockeroa. Altzirikuko, Euskal Golfo, en su máxima expresión. Betidanik... Basque Rolling. Basque Rolling, hori da. Betidanik musika munduen ebilidana, gaur egun jarraitzen dau. Beste gauzarik egiten badaki, baina hori oso ondo emoten jago. Haike abeslari jaukon, Dominika Etxart, herrikanta ez esan bera, eta, bueno, nik hori, zorizonak emon. Maiatzak 10, zorizon agur berezi bat deku, ze Jordan Martitegi Lizasok, 41 urte betea bezan, Jordan gure lagun Anderren lehengozue dana, eta, bueno, ez dakizuen entzako, bera preso dau, gaur egun martutenen dau, 2001 atxilotu eben lehenengo aldiz, kale borroka leporatute, uste dut, 5 urte betea bezan, eta Frantzi iesein biarrizia ben, da 2009 barrio atxilotu jabien, gaur egune arte. Igez oin urte bi estature ekarria bien, Euskal Herrire ekarria bien, ganera martutenen dau gaur egun, eta gure partetik, zorizonak, gorantzizia ganimuek, eta gure familizari, Martitegi Lizaso familizari, gure besarkadarik beruena, eta gogorrekin deitziela. Eta, maiatzak 10 beste bat, ez da? Beste personaje famoso badau bai hortik. Ai, zein da ba. Batiko esatea. Hori besan bizue. Zein da ba. Famaue. Ai. Esan ba. Epa. Bai. Osake, laixia erratiek, emongotzeguz gure kolaboratzaile Asierreri. Zorizonak, Asier! Zorizonak! Hau ez dago aipatu, hain da humile bera, ez da duela efemeritan sartu bere urtegune. Ez digo, posible deku zorizonak abestize ez da egite. Egon da. Bueno. Ez da? Bueno, bai, bat, Asier. Nire gure... Eskerrik asko. Maiko danon partez, bilotzez. Eskerrik asko lankidok talekidok. Abestia. Zorizonak, Asier. Zorionak zure urte betetzen. Maiatzak 10. Emozio noina. Zemat urte? 30, borobile. Ondo bete eta baina. Hau bai aurrenantza, apurke. Beti gazte. Da, bueno, Zorizonak, Asier, da aurrera. Amaitxu daigun, beste bi personaje faltaiakuz, ondino zoriontzeko, eta horre die, maiatzak 14, bize beta besan, urtiek, bat Marino Lejarreta, txirrundulari oia, eta 4 urte bete dauz, eta bestie Ibai Zabala, 33 urte bete dauz. Abadinarra, pelotarize bera. 2008 profesionala. Gaur da. Gaur da. Ai. Josuz. Bai, gaur, hori da, Zorizonak, Marinori, eta Ibai Zabalara, bizek berriztarrak, eta... Haupa. Bize berriztarrak, dira? Bai, antza, bueno, Wikipedian hori pintxean. Marino, ni pentsaren nahi duremoko esala, baina... Ibai, Zorizonak, bizeri. Eta, honegaz... Amaitu dugu ya. Oso ondo, Asier, beste behin, ikaragarri, maiatzari kristeno errepaso emotzizu. Bai, ikesi du, zeu zerbe ikesi du, eta, bueno, gustora geratu zailelakoen. Zelanez, Niko Etxarten abesti bat amaituko zailue, nire idoloetako bat dalako eta Messi dabelako. Eta abesti hau presoendegietan tempesta idia. Espero guztetie eta aurrengo arte entzuliak. Eskerrik asko, Asier. Arbetan denbo ederra zelianekia Presondegietan aldiz tempesta aidia Presondegietan aldiz tempesta aidia Arbetan denbo ederra zelianekia Handa bizia Txoriak mendietan da itxaso egia Gizon bat presontegian nigarra begia Gizon bat presontegian nigarra begia Txoriak mendietan itxaso egia
ejerena, laumuru hoier eskapatzera, ena metxa ederena, txorri bat bezala hegaltatzera, txorri bat bezala hegaltatzera, ena metxa ejerena, laumuru hoier eskapatzera, ena metxa ederena, txorri bat bezala hegaltatzera, txorri bat bezala hegaltatzera. Oaidu hamar urte zerratu nizala, bena dut burian beti berametsa, bena dut burian beti berametsa, eta du hamar urte zerratu nizala, zerratu nizala, enizuin handia ez kriminela, ikusi beitut egia mintzatu nizala, ikusi beitut egia mintzatu nizala, eta jandarma jindiela ene txerkatzera, en arrestatzera, ene zeratzera. Ikaragarri beste behin gure hasier, efemerideak tartiegaz, baina uste dut gauzatxo bat geratu jakola hor aipatzeko, aipatu da moduen efemeridetan, bere urtegune be izen da, sorion dugu zuzenien, da hasier, uste dut aso zer itxuzule, ez da? Egiza, atara berri izan duzu, eta egiza, peniaz gehatu naz, ez dut aipatu nire urtegune izen dela, eta mondozter zoizonak, baina ez dut aipatu ointxe bertan jaso duten, bueno, saio hasi baina hori jaso duten oparize, hasierren gandik gure tekniko eta... Tekniko, txalo, zaparra da bota, zeure buru eri. Egin doztez, berak prepautekoek. Egin doztez, berak preparaunekoek, hojaldrez da astorga, ez da git badakizuen zer dien, hojaldre holan karratu batzuk eta almibarrien ondo unteutekoek die, eta zergetaniko txuri deku baina eroskitzen eta erosteko, eta gaur berak egin doztez, berak egin kaseruek eta asko guztu jete. Da gozo gozuek, Eta gozo gozuek, gointxe probo doguz, itzel. Kata indogu eta... Oso onak. Oso onak. Tekniko, hasier, txalo zaparra da bat, bizentzako. Bai, benetan. Hasierren dago. Bueno, esker eta agur honen ostien, bagatoz beste behin, badeku lehiak eta bat gure magazin honetan, Laizia Irratizen, oso entzune eta, ez? Kriston ezitu edeko. Plato estrella. Hori da, beti izan dugu azkenerako, eta akiguelako tentaute zauzila hau entzuteko. Bai, gantxo. Eta beste barik, tarte hau da, Ator kantari... Oier! Ator kantari oier. Bator beste behin gure lehiaketa apresiatu, Ator kantari oier izeniku, Da, bueno, badakizuen moduen, beti goazten dugu, baina, bueno. Lehiaketa honen funtsa da, oierrek nananetan dau edo abesten dau abesti bat, eta zuek asmatu behar duzu entzuliok, ia ze abestidan. Orduen, gero, jakiten baduzu ezein jan, erantzune bialdoa dozkuzue, gure telefono zenbakire, dala 654-03-799, bertara, WhatsApp ez? Eta dekouz formatu desberdinak idazteko. Ez dakit gorazten dozuen, irati? Bai, a ber, 3 era dauz.
Lehenengo da, zuk WhatsApp bidez edo sare sozialetatik abesti zein dan idaztie. Idatziz bieltzen mozu, papeleta bat sartuko da soskeran zure izenien. Bat bakarrik. Hori da. Idatziz bat. Idatziz biherrien audio baten bitez esaten badozu zein dan abestia, oierrek ze abesti kantetan dauen, orduen sartuko die bi papeleta zure izenagaz. Audizioz, bi papeleta. Hori da. Osondo. Eta, hirugarren aukerie da, audio bidez abestize esan biherrien kantetie. Kanta hau edo nanane hau edo instrumento bat jo edo gurosune. Baina, kanta hau edo bai, ez da musika. Bai, melodiagaz. Orduen, idatziz papeleta bat, audizioz papeleta bi, eta abestu eskero, hiru papeleta. Hori da. Da, bueno, beti dakizio moduen, parte hartzen dozuen daron artien, sosketa oso elegantiko egiten doguz, oso benetako, oso txara onak egiten doguz. Sari itzelak. Eta harinaukuen, bueno, lehenengo ez dakit joel entzungun, goraziku igual sarixe, harinauko aztekue. Bai, goraziku. Izen zan? Bai, gure kolaboratzaile dan Janirek. Cooking Jani. Berak Pastelera ditxaratxera. Hori. Berak eskeniteko bere Jan. Punto. Etxeko goxoak. Jan, etxeko. Bertatik eskeniteko sarixe. Notzela bat izango zen, eta bertan produktu zordinek, ez da, tartak, gaietak. Hori, dana dutxiek, ez? Bera gure da buenaz, dana dalakue itzela izango da. Harinaukoen be ez dakit ikusi nabenik, olako txara bat, janena. Eta, kriston itxuri eukia ben. Oso ona, bai. Así que beste barik, parte hartu zuen danok basauzi ja hemen gure lehiaketako kutxan. Eta, bueno, igual gogoraziko dugu, ez da, teniko, zein izen zan harinauko azteko abestize, oierrek abestute. Na-na-na, na-na-na-na-na, na-na-na-na, na-na-na-na-na. Na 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 ni na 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 na. Baina, ze posik abesten da gure oierrek, Posik. Yo lo pasé donde un entzuten. Jo, baiet. Gerten da. Beti barreri ezin hautsi, eta itzela gure. Nik galdea dekot, Martin, zuk nos entzun dozu oierren lehiaketa hau edo? Entzun dozu? Bai, osea, entzun dekot, hau azkena enaren entzun, baina bai, lehiaketen barri aukiot. Eta... Da, oierren abestizek? Eta benetan exigentia lehiaketa. Gatxe pinen dozku beti gure oierrek, baina bueno, hori da lehiaketien funtze bai, ondo paseti eta gatzu gitie, eta bueno, lehia bate sortzie. Eta bueno, erantzun batzuk uste dute jaso duguzela, bai, idatzizkue pai, baina bueno, audizuek eta jaso duguz, así que huele entzungen que se está, teniko. Aupa ekipo, Artzaldeon, zera sabizie. Bueno, a ver, pasadaztien esazte zuen kantauen minabela. Eta ni txikitxutik izin oso formala eta kaso asko itxeku orduen, kantauen bikot, ez da? Bueno, hau da nire aste honetako erantzune. Akordoian jotzen dut, do menor eta do mayor, orejarekin entzungo, gozategi kale jira. Ta Sevillan giraldia, Ipurdiko pelotilla, zapatari zapatilla, guardia zibila. Ze formala baina, Wow. Ondo abestu dugu gai, Oso ondo abestu dugu. Zelako birika dekozen, Jo, gure entzuliak eske ekiz birika batzuk de la leche. De la leche. Eske norma, hau eske ez da edo norre. Jaio, amatzako. Amatzako birikak beste nivel bat indoz. Bueno, unik usteot, ondo da bilela jaio, baina bueno, ez dakit beste entzuliek, danak asmatuko abien, batzuk iguelez, así que iguel entzungu erantzun gehiago, teniko? Apa, kuadrilla, bueno, ez dutzu gure izango izen kantau, ze aukinotun bozarron, oin urtengo jate esplendidamente, así que a berra zertetan duten, eta premiso eruten duten. Venga, a ber, da, gozategin, tabernari tabernia, la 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 la, na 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 na, la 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 la, na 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 na, guardia zibila, bueno, ba hori uste da. Venga, horregaz iztot balizo kontzuela eta animo, agur!
Hostia, ze ondo. Wow. Amaieri kalkago ino, oso ondo, Oso ondo. Galazio, Oso ondo. Bai, benetan. Niri ikeragarri guztan jatez, honek fusiño egiten abien, nananeu eta bestien artien itzela. Bai, oso. Aupa, zuek. Eskerrik asko, zuen erantzunek bialtziarren. Itxelesko, abestiek entzuten doguz. Da, bueno, barre algara zibil llegara gube hemen gauzela. Da, bueno, beste bate badeku antza. Bai, beste. Entzungu igual. Aupa, Alexia Erratia. Nik usteo dala osategin por patata. Naia, mezuana, sale? Venga. Artista bat naiz ni santur, txinga torren. Artista bat naiz ni ondo jotzen dut. Baita nik ere, nik jotzen dut. Aupa Lexiar! Aupa naia! Aupa naia! Aupa pixan aldatute, zen imizla. Monika, naia, ze pasaiatzu. Bai, katarru eta gero nasobuku, Okina horpinile eta... Igual hori zemazan. Jo, naia, guztira asmatu oso. Nik usteot, zuzenien momentu gule zuri zariz, Bai, merezi dauz. Bai, merezi dau. Originaltasunari saria. Ba, ez dakit, antxe hartutze zuen, igual, bate bat izango dalakuen, igual entzulio kapuru bate abil basabizi, Jakiko zuen bate, ebila hor, erdi trampetan. Baina, bueno, hor txiko basutue. Ez dut ikusinik tramparik ez. Ez, naia, horrozketatik. Lehen egonaz beraz, da, bai, hau bera izan da. Naia izan da. Bai. Ba, ondo, ez dakit, ametu jakuz ja gure audiziozko erantzunek. Eta, bueno, gogorazteko, sariz izan dugu, jan, ez dakit, gozotegi... Jan etxeko gozoak, ez? Jan etxeko gozoak ditzen da. Jan punto, segaitik punto. Segaitik da, punto. Agertzen dalako, maitanek beti irakurten dau literal, idazten da. Bai, gaur oso literal dabil maitane gaur, Guda buenak esan, ala ez punto, baina... Orduen, olako kutsa bat ez, hainbat gozogaz, eskuzeinikuek, eta... Kariño askoaz. Bueno, hau sosketatu biku, parte hartu duzuen danon artien, esan da, iratik aipatu da moduen, idatziz boleto bat, WhatsAppez audizioz boleto bi, eta abestuz, 3 boleto kingo zuez. Así que, bueno, oina hasiko gara iguele grabetan, grabauko hemen lehiaketie, jakitiko ez dauela inungo tramparik. A ver, gaur deku hemen mano inocente. Mano inocente. Ia. Tambor zata batzuk edo. Gure, ator kantari oier lehiaketako jan gozo kutsa baten irabazlea da... Asier Uriarte. Kontxo, beste Asier bat. Joder. Beste Asier bat. Eta 5.000 gara. Eta 6.000. Martin, tongo antza hartutzezu. Asierdeko izena. Hor txiko iguel, baina tongo antza hartu dago, baina bueno, zoritxonak Asier, erungo dozu gure kolaboratzaile dan Cooking Jani pastelera ditxaratxera Janiren eskutik, Jan punto, beti astu inate izin azlandan. Oin zoritxon duku, Karo, zuzenia, karo, bueno, egize da. Ja hartzen duzu, Asier beti oten dalan petut eta... Ia, deike gabiz, gure... Asier? Bai. Asier, haupa, arratzaldeon. Arratzaldeon. Zelan zabiz ba? Ondo, harto. Zetan zabiz egin momentuen ba? Oin txien, hau. Etxien, tranquillo, deskantzuen. Jau da, motile. Iguele, ja oin gaba sartuteo, da igual lapur bat gozetute bi gozara igual. Eta faldute nobia, baina bai. Faldute, onoskero. Zea falduzu ba, Asier, zea falduzu. Asier, zea falduzu ba. Iduak, no? Da, baina igual postre egiztezu jan, igual. Ba, guk berri hon badeko guzuretzako. Postre jak egiztezu jan. Deitzen dutxugu Laixiar irratitik. Eta esan bitxugu, zarela, gure ator kantari oierreko lehiaketako irabazlie. Eta irabaziozu gure kolaboratzaile dan Janiren eskutik. Etxeko gozoaken. Gozo kutsa bat, zuretzako Asier. Asierrek, ez tozko entzuten? Etxako esko guztau. Mostu inegot. Jo, Asier. Asier, Kabula, letxe. Mostu da.
Korturi etxako eltzen iguel, Baki... Abuela on aire. Ba, ez dut uste, baina. Bai, barrio, Asier. Itxoko hormak sentuak itxengo dieta, ez da kobertura ondo. Asier. Moztu ina, ez dakit zerrentzun dozun edo, postre eta zibi gara berbaiten, ia postre ikan dozun edo ez. Hor galduna. Hor galduzera. Ba, bitu, jak eta gaur postrerik ez duzun jan, esan bitxu, irabazi zule. Bizar badeko zu postrie. Bizar badeko zu postrie, ze irabazi zu, Laizia Irratiko, Ator Kantari Oier lehiaketako, irabazli izara zu, eta irabazi zu, gure kolaboratzaile da Janiren eskutik, jan.gozo hori, etxeko gozoaken eskutik, holako kutsa bat, hainbat dultzegaz, eskuzeinikuek, mimo askoz. Así que beste barik, zuretzako Asier, zorizionak. Eskerrik asko. Zelako mozinue gura Asierrek, Bai. Eskerrik asko. Ze ondo Asier, holan postrerik ez teko zunegun baten, holako barriziko kitxe, postu gozaitxu ez da. Asko ez da aguantoko, Hori, jan dalba darin, albokuek eskentzeko. Bai. Ondo, Asier, eskerrik asko parte hartzearren, gure Ator Kantari Oier lehiaketan, zuzeneko deize da hau, así que bueno, bertan gure magazin honetan agartuko zara, irabazle moduen. Así que beste barik, gozatu Jan gozo... Etxeko gozoak. Baiame, vale. Jan etxeko gozoaken gozo kutsa hau, eta bueno, beste barik, eskerrik asko. Bai, zueri. Da, berba batzuk Laiziar sale guztientzako. Iaso zer esateko edo, entzuten dabilen jente guztientzako, Asier, berba batzuk. Segidu Laizik erratia entzuten, eta zelanda. Beste... Eta alurete parte hartu daikiela... Hori da. Ator Kantari Oier lehiaketan. Ator Kantari Oier, eta beste konkurso matxo egin mozuz, bai. Ondo, Asier. Eskerrik asko, bezarka da bero Laizia Irratiko kide guztien partez, eta hurrengo arte, hurrengo benbe parte hartu, irazteko aukerik ingo zuta. Fijo. Ondo, Asier. Asier. Venga, gero arte. Agur. Bueno, hemen okin ju, gure irabazliegaz deixe, ez dakit nila falostien iguele logure apurua sartute edo... Ukigo ben, ez da? Iuel bai. Ointxe ondo sartuko jako, Jan punton dultze bat, Olako zelan da? Olako... Ojaldres da Astorga. Astorgito batzuk edo, ze ondo sartuko jako zen, Asierreri. Guek badekoz. Da, bueno, gure Ator Kantari Oier lehiaketi egaz aurrera juteko, astion be, lehiaketi izango da, eta oinguen, harinokuen Jan punton sarizia izen zan, eta oinguen be, gu dultze gatoz, lehiaketa honetara. Bai, berriro, Da, bueno, oingo sarizia aipatzeko, ez dakit baten batek aipatu gure dau, ze izango dan? Bueno, izango da Gernika gozotegi, ez? Bai, Gernika gozotegiak, pastek, emondako kilo bateko pastel bat? Kilo bateko pastel bat. Antza bai. Gure logo egaz. Laizia Irratiko logo egaz. Orduen, izango da, oso potente. Laizia Irratiko munduko tarta bakarra. Bai, hori da. Eksklusiboa. Sari eksklusibo kemoten. Kamiseta, oin tarta. Gara, sariziak guri die la leche, benetan, Itzela. Osa, merezi da benetan parte hartzi momentutxo bat, telefonoaz entzuten zabizien bitartien, atak, mesue bidali. Alba da audio bat, edo abestuz. Aukera gehiago kingo dozuz. Aukera gehiago kingo zuez. Gure Laizia Irratiko tarta personalizau hau eta munduko bakarra hau irabazteko. Gernika gozotegi zen eskutik, ez da? Horia. Mesutxo bat pastentzako. Ia ba. Guk be gure dugu tarta hori, ez da? Igual... Bai mese. Bien biko dia. Pastein bi mese. Biderbi. Karri bat guri eta... Txikixe badabe onartuko gu, Edición limitada. Bai, guk txiki haue. Bai, kile bat zein bi, ez dut ardure, ez? Bitxi gora bera, dobli bota, eta listo. Así que, bueno, lehiaketa honetan, esan dugu moduen, parte hartu dozue idatziz gure WhatsApp zenbakire, daudizue bidaliz da bestuz, da, bueno, gure telefono zenbakize espadeko zue, apuntau, da 654-0-7-9-9. Da, bueno, bertara bota zuen erantzunek, eta okingo dozue aukerie, Gernika gozotegizek eskainiteko, Laizia Irratiko pastel, munduko pastel bakarra irabazteko. Horia. Así que, bueno, entzunbiku, ez da, lehiaketan parte hartzeko, zeinan gaur oierrek binen dozkun retue, así que entzungu iguel, teniko?
No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. Gernika gozotegia, pastel bat emotze zu oierreria besteko, edo pastela janda daula montu nahu, ez? Antza bai, ez da? Hoi ez da un nananeetan. No. Lolo. No, neetan. Egon garen nien ja oierren kantetako erari ja oitzen edo, Ja, eta hori aldatu tekniki dau. aldatu esku. Guztiz. Bai, arrapausku, Kambiau, bai, guztiz idari pesteko bintxet. Ez dakit. Nik Star Wars zuek? emoten dau, no. Ja, barriro entzunbiku, asmatzeko sekantan, Mesedez. ze oierren aktuazio honegaz, Ja, probatu gara, geratu deskolokaute. Así que, bueno, entzun daigun beste behin. No, no, no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. Ez que ez dut arraben. Hau entzun hostien ze berba etortin atzu gure. A ver, Martin. Enigma, guztiz, Bai. Eta hori da kanturen antzun. No, ez. Bai, oso gatzi pinizko eguen oierrek. Bai, oso. Igual, bueno, inok espadau asmatzen, Gernika gozoteko pastela guretzako. Guretzat! Así que, bueno, esizue jolaztu, da pastela guretzako. Eskerrik asko. Da, bueno, esan dugu moduen, oierren abesti sakon hau, sakon eta grabe hau. Bai, benetan bere barrenetik urten dana. Bai. Jo. Hori, abesti jaseinan badakizue, idatzi erantzune, gure telefono zenbakire, 654-03-794, alba da auditxo alba da bestuz, aukera gehiago kiteko. Eta erungo duzue, Gernika gozotegi zigezkeniteko, Laixia Irrati zen pastel bat munduen bakarra dana. Horia. Gure logo eta guzti. Así que, bueno, beste barik, horretxiku gure atorkantari oier lehiaketie, eskerrik asko dan hori horregotiarren, eta, bueno, bagoiz aurrera. Eskoiz aurrera. Bueno, aurrera, amaierara. Amaierara. Trago bina zapurtxe bat. Bueno. Gehiago gure zen duen zuen. Bai. Gaur Luzi izena, baina laburriñako. Oso labur. Ez da izan bada denpara daru. Oso labur. Aurrera goiez, una esaten segeroko beste abesti datokinu, baina, bueno, igual ja onena izango zan, bertan iztie, txiko zaitu egu oierren abestitzar... Aurrera jarret... Azkenengo abestizaz, txiko zaitu. Zuk aukeratu. Vale, venga aurrera. Improvistan nabil, entzuliok, parkatu goztezue, baina, bueno, luzea juntanez mostera junaz, baina ez tozti itxi. Así que, bueno, bagoiez, da oin etorriko gara. Agurtze. Kuku herri auzoan, bertan sortu zanak, nola eskanporatu bailarako famak. Nekazaritzati bizi ginen danak, baina bukatu ziren gure astolanak. Kukuaren hotza, urtero entzuteak kosten du bihotza. Entzuliok, arazo tekniko bat okinu, txarto ulertu bat egon da, ze bueno, luze jundan esaiue amaitzera junaz, gero beste abesti bat okinu pentsaute, da ez dugu agurtu ez ezebez, baina bueno, abesti hona etxiko zaituegu, baina zuek itxi baino harin hau, eskerrak maixin zauzien dan hori, eskerrik asko Irati, Maitane, Zuei. Asier, eskerrik asko, eta batez be, bueno, tekniko, eskerrik asko, bai, horregotiarren beti dana kontrolpien eukiten. Eta bueno, eskerrik asko Martin, gure Laixia Irrati honetan egotiarren da guga zure esperientziak eta partekatziarren. Espero dugu gustora egon izena.
oso gustora, eskerrik asko zuei, da berre urrengon be eskuzaren badauen etorteko. Hori da, espero dugu eskusa. Seguro bai, topauko gu. Ia, eskusa positiboa deku, baina, bueno, bakizu Laixia Erratiko atiek beti kusla zabalik, bai zuk eta bai etorri gure dauenak. Eta, bueno, beste barik, itxiko zaitugu ja, oine ofizial, hau izen da gure Laixia Hartzen 20. magazine, eskerrik asko irratizien bestalien egotiarren, eta hurrengo arte. Agur, agur! Baserriak baserri, ingurua txalet, mejorangua zela, ipatu dezaget, oraingo gaztiekin, konfiantza badet, laster jarriko dute taberna kabaret, kukuaren hotza, urtero entzuteak posten du bihotza. Xarmantan, deneti bazen bertan, santu eta santa, urte gutxi segindu, kanbio galanta, argati jarri dizkat, iruz palau kanta, kukuaren hotza, urtero entzuteak posten du bihotza. Lana, atea zabalditu alde bietara, mendi huelta ederra, zalia bazara, etortzen bazerate ikusiko gara, kukuaren hotza,